Behar, mala guztan direla, eta ordutegia goizez amekitatik orduik arte, hartzaldez bostetatik sortik terdik arte izango dala, eta asteburuetan eta baita hainbat idazleak eta sinatzen egon dira, eta lan guztiak, elabarri guztiak berriak eguneko 10ko berapena dautiela. Habito hori, irakurle zaletasun hori, gustatzea hori da gure helburua. Guretzako pandemia, zorionez behar da, oso nahi izan dela libururentzako eta irakurtzeko, 7 puntu ego zuen eta mantendu egin gara orduan, jendeak ikusi zuen liburua laguntzela eta lagungarri zela gaixoaldian, eta azken batean, bai salmenten aldetik asko egon ziren eta baita irakurle zaletasun hori asko egon da. Baina benetazko lana, bai liburutegi egiten da bena eta gero eta zer hobeak eta datu hobeak bai hemen eta bai izatu mailan, horreri izan gure dugu oso baikorrak izan behar dugula edo optimistak ez da. Moztu nahiz ikustea, igoera dut dugula gauza bizetan, pasatu dira 101.000 pertsona isa, atxor arte dut eta maileguak isa 27.000 dira.